Laztantzen du bere burua. Negarrez dago baina dirudi lamia bat dela kantua. Urrezko reakzioak eskua laztantzen du bere burua. Negarrez dago baina dirudi lamia bat dela ez du egiten lorik, zeruan ez dago izarrik, mahaian ez dago girik, ez zaio erantzen ispilua besterik. Haiek esaten dute, ez da zure lekua, etxe